Bitxerdi. Ontsera da urte Bitxerdi, kuadrilla ederra eruzkun erritxi. Eta itxurek itxura, zain amuren, no hai dos sin tres, gure jo zan dit, no hai tres sin cuatro, ni cuatro sin cinco, ni cinco sin seis, egun bi, xin, irul, etorriz, bueltan. Gure asmu danak etxeak hartide. Eta... Zan, eneban espero gaur amenerati iselan bez. Ezkerrik asko da noi, ezkerrik asko batez be, askotan ezaten dugu gabezatxik eta hori, baina nik gaur ezkertuko neuke, norberai baino etxekuai emoten gakoen babesa bera, ez? Azkanin, nik neu bentzat preso hona zentarte honetan, gexa arduratu nabelako, gexa pixa isan doztalako zenidin etxekune horrek, eta etxeku sentiuti benetan erresan babesa aukela, hori kriston oxigeno bonbon izan da nintzat. Orduan ba ezkerrik asko da noi, bueno, azmun eukan ez da, nahu ez da da presidioi, aurretik ondarrure aia aurretik etxutatela Miren Cruzei uai ez zaten neuretu luk egotxuan zela. Txai hor zur dabi, plaza baineko tabli, beratankela, eta okuntateko biharreako. Zaila zaila, gertu dira ukago.